Bekain Irigoien naiz, 2016an kalebegiak aurkeztu nuen bertan kresala laburra zuzendu eta idatzi nuelako, eta aurtengo zinemaldira Hijos de Dios dakart, bi etxegabeen bizitza kontatzen duen historioa da, eta fikzioaren eta dokumentalaren arteko muga auskor horretan mugitzen den pelikula bat. Sintiéndonos hermanos de todos los hombres, de todos los que sufren especialmente y de todos los que buscan sin saber exactamente qué. Bueno, orain dela 6 urte hasi nintzen ni, bueno, Faciamekin kontaktuan. Faciam Madrileko etxegabeekin lan egiten duen organismoen arteko sare bat da. Eta bueno, beraiekin kontaktuan jarri eta bueno, beraien bidez ba zentroetara bideratu ninduten, etxegabeko jendearekin lo egiten hasi nintzen, beraiekin bazkaltzen, beraiekin egunak pasatzen eta pixka bat pelikularen protagonistak izan zitezkenak bilatzen. Hasi eta hiru bat hilabetetara Javi aurkitu nuen. Berak bere historia pixka bat kontatu zidan, erakargarria iruditu zitzaidan, eta klabea izan zen berak beste bi lagun bazituela, bat kalean bizi zena eta beste bat, emakume bat, zentro batean zegoena. Eta orduan iruditu zitzaidan, karo, jende hauen bizitza nahiko estatikoa da. Eta, karo, zinera eramateko estatikoa den zerbait ba ez da oso zinematografikoa izaten, eta bueno, triangulo horrek nik pentsatu nuen mugimendua eman zidezaiokela pelikulari, eta bueno, beste bi hauek aurkeztu eta gero, hasi nintzen beste bi hauekin ere erlazio bat mantentzen, eta bueno, azkenean proiektua zeintzen esan nien eta aurrera ekin genuen, beraiek ere gustora zeuden eta onartu zuten proiektuan parte hartzea eta horrela hasi zen. Camarada, ¿sabes de lo que me acuerdo? Me acuerdo todos los días de mi madre que en paz descanse. Si ella hubiera estado viva, no hubiera hecho lo que he hecho en mi vida. Pelikula egiten hasi aurretik, hemengo kantautore eta kompositore batekin proiektu bat hasteko zorian nengoen, eta bueno, azkenen bertan bera geratu zen. Eta orduan, El Paisen zekarren artikulu batekin topo egin nuen, eta bertan ziren argazkilare baten lana zen, eta Nueva Yorken lehenengo planoak, argazkietan lehenengo planoak azaltze ziren Nueva Yorkeko etxerik gabeko jendea, krakarekin dependentzia handiko jendea, eta bueno, inpaktatu egin zidan erreportai horrek, eta claro, begirada bakoitzean ikusten nuen, begirada horien atzean historia bat bazegoela kontatzea merezi zuena. Orduan, claro, ja Nueva York ja buruan eukita, horrelako errealitateak ere nik uste dut askoz gogorragoak izaten direla hiri handi eta erraldoietan, non jendea batera eta bestera dabilen, eta bueno, azkenean beraiek ikustezin bezala bihurtzen diren hainbeste jenderen artean, eta iruditzen zitzaidan askoz indar gehiagokiko zuela pelikulak hiri handia batean egiten bali manuen, Donosti batean egiten manuen baino. Eta pixka bat, pixka bat krudelagoa iruditzen zait, jende askoren artean horrelako errealitate bat ikusteak jende gutxiren artean baino. Bueno, ese es el Centro La Rosa. Sí, soy Javier Leacano. El destino quiso que nos conociéramos y nos hiciéramos amigos. Y bien lo hemos pasado. Yo lo tengo asimilado, no tengo miedo a la calle, ni a la muerte, ni a nada. Nere asmoa zen, gehien bat, beraien bizitza den bezala kontatzea. Osea, kanpotik artifiziorik sartu gabe, gidoi lanik gabe, benetakoa zen pelikula bat burutzea,
fikzioak dituen egiturekin. Elkarrizketarik gabe, ez dokumental aldera tiraka, baizik eta fikzioaren lenguaia erabiliz. Eta alde hortatik, ba, intentzioa pixka bat hori zen, beraien bizitza den bezala kontatzea. Hortaz aparte, nahi nuena ere bazen, jendeak normalean, horrelako jendea ikusten duenean, beste alde batera begiratzen du, eta nahi nuena zen, Madrid bezalako hiri batean, non jendea batera eta bestera ikusten den, jende guzti hori fokotik atera eta fokoan, normalean fokorik ez duen jende hori jartzea. Eta hortaz aparte, ba, bueno, ikuslea bera ere horrelako pertsonaiei begietara begiratzera behartzea. Alde hortatik ere badago, ba, plano askotan beraiek kamarari begiratzen diote, naiz eta nik hoietako asko kendu ditudan, ez ditut dana kendu, pixka bat begiraden ikuslea eta beraien arteko begiradekin jolastu nahi nuen. Los perros son de dos patas. No los de cuatro. Azkenean, nik asko ikasi dut, zergatik hasi nuenean egia da, hasi nuela beraiek ere, ba, pertsonatzat eta bueno, ba, nire mailako jendetzat nituelako, baina asko ikasi dut gehien bat ez geralako, berdinak garelako. Azkenean gutako edonork beraiek bizitako bizipenak izan balituzte, ez ginak beraien egoeratik hain urruti egongo, eta batez ere ze dignitatearekin daramaten eta inorri ez diote errurik botatzen, beraiek beraien bizitzaren jabe sentitu dira beti, naiz eta, ba, Javiren kasuan esate baterako txikitatikan harriz betetako motxila batekin jaio, bere amak abandonatua izan zen, 10 urterekin adoptatutako amak ere hil egin zen eta bere aitak berriro abandonatu nahi izan zuen, bakarri bizitzera behartu izan, baino hori guztia pasa eta gero ere, berak ez dio errua inori botatzen. Bai, ze dignitatearekin daramaten. Eta Romeralesen kasuan, ba, berak esaten duen bezala, ba, bueno, berak aukeratu zuen bizitza oso divertitu bat, eta bizitza divertitu horren ondorio da, ba, bera orain kalean egotea eta ez da damu. Osea, oso kontziente dira tokatu zaiela bai, baina neurri handi batean ere beren erabakiek ere izan dutela, ba, zerikusia beraiek gaur egunean horrela egoteko. Madrid, escudo de mi España, que nací. Hijos de Dios, egia esan, lagun bat daukat, askotan, askotan jendea hitz egiten hasten geranean, eta bueno, ba, honek ez dakit zer egin omen zuen, eta ez dakit besteak ez dakit zer egin, eta bueno, berak askotan esan duen, bueno, pero ellos también son hijos de Dios. Eta oso esanguratsua iruditu zitzaidan, ez? Azkenean ikuspegi erlijioso batetik ikusita guztiok gara jainkoaren seme, baina jainkoak askotan seme batzuk ahaztu egiten ditu, ez? Eta pixkat horrekin jolastu nahi nuen. Madri, kontu du zenbel berat. Berat la cosa buena cuando vengas a Madri, que sí. Ha visto como le he cantado. Malo bien, pero bueno, yo Pavarotti no soy.